Egun on denei. Eta mila esker, zera aukera hori emanik, zuekin hitz egiteko. Horatzen nauen lan bat da, batez ere entzun duguna entzun ondotik. Entzun ditugu perspektiba oso sakonak eta interesgarriak. Beraz, nik galdezkari nintzen zer erran dena aldudan bukatzeko. Erran dudan bezala, uste dut dena erran nahi izan dela, baina hortik atera nahi dutana dira irakaspen batzuk. Buruan atxiki behar genituzken irakaspen batzuk eta ikusi nola irakaspen horiek erabiltzena ditugun urgunago joaiteko eta urgunago oraino bake prozesu baten alderdi negatiboetatik aratago gauza positibo batekin hasteko inspiratu nau lehen mai inguruko parte hartzaileak entzun ditudalarik politikariek naute askotan inspiratzen egia gaiteko, baina hor entzun ditugun politikari horiek oso zera kolore anitzetakoak ziren, sentsibilitate anitzetakoak ziren, eta niretako inspiragarria zen hori. Bakarrik egin entzutea, nola lan egin duten elkarrekin, nola engaiatu diren bake prozesu horretan, bakarrik hori deia, entzun diet eta benetan engaiatu dira besterikiko eta prozesuarekiko eta beraz esperantza dut mundu osoko politikariek politikariek gai iratezkela elkar aditzeko eta elkar ulertzeko. Gure realitatean gehan nahi nuke egoaldeko politikariek eta Espainiakoek posible lukete eta Euskal Herriko kontuari buruz inklusiboak izan daitezkela eta politika espainola lehan ere inklusiboak izan. Hemen egin den, ikusi den bezala. Erjan nahi nuen lehen gauza, inklusibotasun hori gaur ikusi duguna izanen da energia emanen digula. Elikatuko duela gure bultzada. Bake prozesuali emanen dugun bultzada elikatuko duela. Nahi nuke zentratu bi galderaren inguruan, hainbat mintzalarik aipatu dituztenak, eta justizia transizionalaren gaia. Eta aipatzen dut justizia transizionala, hor bada presoen askatzea ere. Horren barne baita, justizia transizionalaren barne baita. Eta justizia transizional izen buru horren azpian nahi nikutuzke aipatu presoen askatzeak, beren patua, eta egia, eta ber adiskidetzea, eta biztan dena onarpena, eta ordaintzea. Zera kalte ordainak. Beraz, hasiko naiz presoak aipatuz. Hau bakar ez, eta harritu naiz, entzun dugu gai garrantzitsua eta delikatua dela, eta urgentziazkoa, eta askoz gehiago egin beharko litzatekeela. Pentsatzen dutelarik, hor entzun dutan guzi hori presoei buruz, badakit izan direla itzinamenduak, baina ikusten dutelarik zer falta da? Falta dena da mekanismo bat presoen gaia aipatzeko mekanismo bat, egitura bat. Egitura bat non? Lekukoa litzateken, borontate eragile desberdinen borontate politikoa erakutsiko lukeen egitura bat. Karolinek aipatu du berriz joan behar zela aieteko aldarrik apenera eta berriz aipatu behar zirela hango gomendioen tarik anitz ez direla gauzatu, obratu 10 urteren buruan behar ba ez da oraindik aski goiz.
baina zenta pentsatzen baita dut izenpetzaile horiek erraiten zuten nahi zuten parte hartu obratzean eta lagundu obratze hori eta behar horren behar badago behar da nazioarteko parte hartze bat eta pisu politiko nazioartekoa tiratzeko bultzatzeko eta gauzatua izan ez dena gauzatzeko. Eta berba lehen urratxa litzateke eta berenetan gomendatzen dut hori egitea. Zori txarrez, Kofi Annan ez da gehiago gurekin, baina besteak hor daude. Eta ziur nago bat edo bi ikusten ahal izan bat zenituzte, pentsatzen dut, beren postua delegatzen lieketela beste buruzagi politiko batzuei eta egin laguntza ekarle ezaketela. Zenta nola eginen duzue mekanismoa plantan emanen duzue, nola eginen duzue presoen gaia aldatzeko mekanismoa eraiki. Carlosaek aipatu digu Kolombian gertatzen dena eta egitura mekanismo, dispositibo aipatu entzun dira eta erraiten handi zuet Ego Afrikan oso aktibo izan naizela preso politikoei inguruan eta gero hori horan ondotik, zera gure lehen gobernu demokratikoa hautatu ondotik, Mandela gobernuak izendatu ninduen, batzorde baten lehendakari izaiteko, preso politikoen gaia arduratzeko. Bake eta berria diskidetze komisioa baino askoz lehenago. Eta erakunde horrek, bake preso politikoen egoera aztertu du, eta gomendioak egin dizko justiziako ministerioari, eta gehienak 85 bukaeran askatu zituzten. Ipar Irlandan, batzordea arduratu da ere amnistiaz eta presoen askatzeaz. Eta paramilitar presoez ere bai. Gana edizot, Ipar Irlandan lanean hasi nintzelarik, irra Sinn Féinek galdegin zidelaik, planifikatzen zelarik, prestatzen ari ginelarik negoziokoetarako, 84-85, mai gainen ezagri zutena, zen lehenik behar dugu segur izan bake prozesuren inguruan bake preso politikoak askatuko dituztela. Nik lan egin dut ere Ego Afrikako presoekin, ziren hauskortasuna handiak Ego Afrikako bake prozesuan eta argiki ikusten dituen. Paramilitar loyalistek entzun dute asko lan egin nuela errepublikarrekin presoen askatzeko eta beraz galdegin digute ea hor ere eiekin ere biltzen nintzen ez eien presoekin eta eskatu diate batzorde hori zuzentzea sinesgarretasuna bainuen internazionala nintzen iparlandatik heldu eta bielardien sustengoa banuen. Baina justiziaren bidez, behazen egitura sortu presoen askatzearen gaia aipatzeko. Eta izan dira, 600 preso 3 urteetan 600 kasuez arduratu gara, gehienak askatu dituzte, nahiko laster, eta zen amnistia bat, zen askatze bat, baldintzapeko askatasun bat, askatze bat, eta delitu bat egin zuten pertsona guziek, sekulan beste delitu bortzitz bat egiten malima zuten, presondegira sartzen ziren. Borroka bat ostatu batean askizen, uko milo bat, paso bat, eta pertsona horiek berriz hasten bat ziren, komisiora tortzen ziren, zordeak beren kasua aztertzen zuen, eta ikusten zuten, errespetutu zutenez, beren baldintzapeko askatasuna. Gizonak baizik ez ziren egia jan garaian. Eta, azken, pentsatzen bali mazen, pertsona hori etzela arriskutsua gizarterako, berriz askatzen zen. Ziren horako mekanismoak, hortaz arduratzeko hori hemen ez dago. Bada entusiasmo asko, lan zail asko, baina hainbeste esperantza. Baina, antolatu behar da.
antolatua izan behar da. Proiektu bat izan behar du. Zuek denentzat egitasmoa izan behar du. Proiektua saiatu behar duzue, segitu behar duzue saiatzen. Behar diozue Frantziako estatuari eta baita Espainiako estatuari eskatu behar zaio implikada ditezen. Izan ditzen nire adineko presoak 70 urte, jada. Hori izan dadin, presoak zahartzen ari direla, eta badirela oraindik presoak kartzelan, eta eri daudela, eta baduela 50 urte baina gehiago preso daudela, hori barka ezina da. Gaixurek daudenak, eta barka ezina da. Gaur egun egoera ahundez berdina da. Barka ezina da, ez da estakururik, ez da botere judizial bat entzuten dugu, urrundela, ez duela ezer entzuten. Orduan, erreformatu behar da sistema judiziala. Interesgarria da, eta behar ba Ego Afrikari buruzko berriak entzun dituzu, eta egoera aski txarrean gaude, han. Momentu txarrean gaude, baina badugu sistema judizial oso sinetxezina. Hausartak dira, langileak, lehendakaria preso ondegira igorri dute, ministerioen kontra borrokatzen dira, parlamentuaren kontra sistema judiziala arrunt independentea da, ez dute beldurrik. Hemen, onarte zina da, sistema judiziala, ez da nola errealitatearekin, kontektuan, jendearekin eta erriarekin, zenta sistema judizialak zuen zerbitzuko izan behar du, normalki. Hori beste historia bada. Nik jana edutan presoai buruz, pertinente ere da. Trantsizio justizialarentzat mekanismo bat behar da. Rendanek esan digu, hori ez dela egia batzorde bat izan behar. Oso ezberdina izan daiteke. Espainian egon nintzenean, azken egunetan, oartu naiz, egia eta baketze batzordearen nozioa, nozio horrek ezin duela ongi funtzionatu han. Badakigu, kontziente gara historiaz. Jende askorentzat, historio hori Frankoren ondorioa da. 50, 60, 70ko hamarkada, 80ko hamarkada eta behikiago. Gal ere. Historia luzea da, hainbat eta hainbat kontakizun daude, hainbat eta hainbat ikuspuntu. A kategoriako biktima balitz bezala dago. Badira A kategoriakoak eta besteak, baina ez da hala. Politikoek, behiki, etaren biktimak aipatu dituzte. Kontakizunetan, hainbat sensibilitateen arteko elkarrizketetan Espainian, errealitatetik oso urgin daude, eta elkarrengandik oso urgun. Badakizue, pasada txar bat izan dudala Euskal Herrian, Espainiako gobernuarekin, ez zuten nahi ni hemen hor egon nadin. Ni etortzeko konpromiso hartu nuen, baina haiek erraten zuten, hau ez da bake prozesua. Guk izan dugu gure bake prozesua, 70ko hamarkadan konstituzio berria izan da. Hau ez da gai politikoa, hauek kriminalak dira, kriminalitate garaia izan da, hori da, haien kontakizuna hori zen, eta haien ikuspuntua hori zen. Baina haien ustez ez dago biktimarik beste aldean, ez dute aintzat hartzen, bazirela beste jende batzuk, haiek ere bortizkeriaren biktimak izan direnak. Eta sineste politiko baten ondorioak izan direla. Kontakizun ezberdin horiek ezin dira utsunean bizi, ezin dira elkarrengandik ainurjun bizi, bateratu behar dira. Eta horregatik funtsezkoa da egitura bat izatea eta mekanismo bat sortzea. Behar bat zuen aldetik egin behar duzue pixkat bere izita hartu nahi zortaz, Ego Euskal Herrian, ikusi nuen beste aldian.
naiz eta estatua ez barne izan, behar ba, Eusko Jaurlaritzak har dezake horren lidergoa. Aintzina-menduak izan dira, politikoki, elkarlanean ere izan da, partido politikoen artean, Euskal Herrian, eta uste dut, mugaren alde honetan, bi pertsona beharko liratekeela, elkarrekin lan egin dezaten, ikerketa batzordetxo bat bezala, jendeekin mintzatzera joan daitezen, jendea hurbilarazteko eta kontakizunak elkarren gandik hurbiltzeko. Kontakizunak bildu behar dira, iritziak bildu behar dira, eta horiek denak bildu behar dira. Zergatik gertatu zen, zergatik gertatu dira, nondik datoz ideologia horiek? Badakigu, kontra jartze hori, eta ostasun horren izaera, hauskortasun horren izaera, Espainian, badakigu nondik dakorren, badakigu zeren ondorioa den, gerla zibilaren ondorioa da. Eta oraindik hor dago puri-purian. Hori, historia hori ez da oraindik konpondu. Eta Espainiako trantsizio garaian trantsizio garaian gauzak ez dira konpondu, ez da konpondu. Eta orduan ezin da kontakizun hori hartu nahi. Kontakizun diodanean, izan beharko litzateke kontakizun barneratzaile bat. Eta hori funtsezkoa da gaurko garaietan. Beraz, egitura bat behar da. Gauza bai han eta bai hemen, iparraldean, beharra ez da hain lagia. Uste dut hegoaldean egitura falta dela eta lagia dela. Azken puntu bat aipatu nahiko nuke. Hainbat erreakzio entzun ditut gai hortaz. Ni proiektu gizona naiz, proiektuak maite ditut. Enere kurrikulumari begiratzen badiozue, ikusiko duzue, adibidez, Euskal Herrian hasi nintzenean lanean, hori euskal proiektua zen. Egiten dudan guztia, proiektu gisa egiten dut. Ze nire ustez, ez bada plangintzarik egiten, ez bada urrikusten, urratxez urratx, anzten dugu. Ez gara helbururaino joaten urratxez urratx. Eta orduan proiektuak gustuko ditut. Nik uste dut, merezi lukeela, akuilu bat izatea, proiektu bat. Hasten halko ginateke hausnartzen, gaur danik, zer da euskalduntasuna? Hemendik 5 urtera, 10, 20 urtera, ze izango da? Zer da euskal nortasuna? Zer da euskalduntasuna? Ze esan nahi du euskalduna izateak? Nola definitu daiteke hori? Datozen 20, 30, 40 urteetarako. Nola definitu hori? Frantziari begira, Europari begira eta munduari begira. Gai hortan sartzeko, holako proiektu bat planteatzeko, misio bat behar da, ikuspegi bat behar da, eta hasteko, egin daitekeena da, hemen aipatu dituzuen erronkak hartu, adibidez, bizitokiarena. Etxe bizitzarena, errealitate bat da, hori johatu behar dago. Langabezia, klima aldaketa, erronka horiek guziak, gure seme alaben erronkak dira. Eta hori, zeharkako proiektua ere izan daiteke, denok baldin badugu helburu bakarra, helburu bera, aniztasuna barne har dezakegu, elkarrekin lan egin dezakegu. Behar bada, gerora begiratu behar da, Espainia hegoaldean behintzat hala da, hainbat gai politizatu dira, hainbat eta hainbat urtetan, krispazio bat bada hor. Eta horrek konfiantza ahultzen du erabat, orduan gerora begiratu behar da. Eta bestelako gerora joan behar dugu. Eta azken kontutxo bat aipatu nahiko nuke,
Eta da, Hego Afrikan transformazioa eraldaketa aipatzen dugu hainitz. Herri batean, kultura bat baino gehiago, tradizio bat baino gehiago dagoenean, identitatea nortasunaren gaia beti berriz etortzen da, berriz aztertu behar da. Hemen terminologia berdintsua izango da, nire ustez, baina eraldaketa behar da trantsizioa lortzeko eta bakea lortzeko. Transformazioari buruz, eraldaketari buruz, enaiz erakunde transformazioa zari. Eraldaketa norbere baitan gertatu behar da. Nahi baldin badugu sakonki dena alda dadin, gu gure baitan jadanik aldatu behar gara. Egia da. Hainbat eta hainbat tradizio eta nortasun elkartu behar direla. Transformazioan, eraldaketan, nortasuna asko lantzen da. Eta nik orain egiten dudan lanaren zatia handi bat, arlo hortakoa da. Ez dut eraldaketa egiten, baina laguntzen dut, animatzen dut. Eta beharrezkoa izango deno, segitzen ahalko dut. Elkarrekin lan egiten, zuekin pentsatzen, gogoetatzen, eta eraldaketak atzera ezina da. Ongi gertatzen bada eta zuen baitan gertatzen baldin bada, ez duzu galduko, ez duzu atzera egingo. Eta horrek, botere handia ematen du, indar handia ematen du. Mil esker bihotzetik, entzuteagatik, eta benetan datorren hamarkada, izan daiteken hamarkada onena espero dizuet, eta espero dut, oraindik bizi izango naizela 10 urteren buruan, zuekin bide hori egiteko. Mil esker.